Erakustea, ematen digu lotxa, nahiago dugu horrea, arresia erakustea. Zer da bizitza likatu harremanatu eta ugaltzea, 40 urteko emakumeak egina du erritzea. Nolatan bizi bestela nola irautea, nola bizi aizaren kontra. Ni neu nire jabea, ni nire alkatea, luzea da aldapa egin dezagun bidea. Arrezazo erratza, asko gara sorginak, guazenak elarrera, ta egin dezagun dantza. Zer da bizitza likatu harremanatu eta ugaltzea, 40 urteko emakumeak egina du erditzea. Nolatan bizi bestela nola irautea, nola bizi aizaren kontra. Bizitza likatu harremanatu eta ugaltzea, 40 urteko emakumeak egina du erditzea. Nolatan hortik atera